belaunaldi asko dira, asko gara, gentien etorrerarekin eta mitoen gai honekin batera hasitakoak. Pentsa, hau dena 1981 hasi zen, 2025 gaude, 44-45 urteotan zenbat eta zenbat belaunaldi igaro garen ataunen, ezta? Era batera edo bestera, mitoekin batera hazten joan garenak. Eta bai, egun hauek etortzen direnean, beti pizten zaigu barruan, zerbait berezia, zerbait garai batean jasotako horrek hori hor ibiltzen da barruan, eta pentsatzen dut, herritarrak ere gustura izango direla jakinda berriz ere badatorrela mitoaldia eta jentien etorrera. Garai bateko edozein ipuin edo kondaira zahar hartzen baduzue, ikusiko duzue, Jose Miguel Barandiaranek kondaira hauek 1900 inguruan jaso baldin bazituen, garai hortako gizarteari buruzko informazio ematen digutela. Nola bizi ziren, zertan sinisten zuten, zelan bide zituzten, guzti horren informazio ematen digute. Eta beste alde batetik, argi uzten dute ere, kristautasuna Euskal Herriera iritsi aurretik, hemen beste zibilizazio bat bazela eta beraien sinismen propioak zituztela, mundu ulertzeko modu propioa zutela. Hau da, Mari zeneko jainko batean sinisten zutela, lurpea eta lur gaineko jeinuak existitzen zirela, beraientzat fenomeno naturalak eragiten zituzten jeinuak zituztela, beraz gure mitologia existitzen zela demostratzen digute. Jose Miguel Barandiaranek lan izugarri egin zuen mitologiaren transmisio soka haueten etzedin. Baserriz baserri ibili zen, leku haietako sukaldietan hitzez transmititzen zen guztia, ahoz transmititzen zen guztia, idatziz hitzez hitz jasotzen. Eta izugarrizko ondarea utzi zigun. Gure elkartearen helburua horixe da, ondare hori ezagutarazten jarraitu eta zabaltzen jarraitzea. Asisko Urmenetaren Sorgina banaiz dokumentalaren estreinaldia izango dugu. Irailak 13 larunbata, arratsaldeko 7etan herri antzokian. Lehen proiektzio izango da, jendaurrean, eta guretzat noski ohore bat da, Asiskok bere dokumentala atauna ekarri izana eta mitoaldiaren barnean aurkeztu izana. Izena bera ere aldatu egin zen, hasiera batean argi genuen ni naiz Sorgina, eta orduzu arte lana hemengo seme den Juanko Maizak egina, eta hasiera batean funtzionatu genuen izenburu horrekin. Baina, dokumentalean berean egin dugun bidaian, hola izan da, ezautu dugu jende asko, eman dizkigute erreferentzi, ezautzen ezken dituenak, beste hemen ataunen, bildu ditugu lekukotasunak, eta horre guztiak eraman gaitu, idena ez bakarrik izen aldatzera, baina dokumentala bera ere sortu da horrela, eolako abentura kolektibo baten ondorio. Labur kontatuko dut, Sorginaren irudia nola eraikia izan den Euskal Herrian. Sorgina interesazeit asko ze irudi hartzen duen ataunen, Sorginak ze irudi hartzen duen Bidanpozen, edo Ziburun, edo Mundakan, eta nola eraikia izan den irudi hori. Azken batean, eraikuntza kulturala da, eraikuntza artifiziala da. Eta orduan, hemen ataunen ikasi ditut gauza batzuk, eta horiek txertatu ditugu dokumentalean, batetik bada herri kulturatik etortzen den irudi bat, Barandiaranek eta bildu zuena eta hemen zeratzen dena. Gero bada, momentu historiko jakin batean, misoginiak eta diskurso inquisitorialak markatzen duen irudi jakin bat, gure gana iritsi dena. Bada mitologia moderno bat azken urte hauetan feminismoaren indarrarekin nola reapropiatu den irudi hori beste kausa batzuetarako, hori guztian nahi genuen pixkat aztertu zer dagoen Sorginaren atzean, eta konbidatzen zaituzte gure bidaian, datorren larun batean hemen, arratsaldeko 7etan,